Eusko Jaurlaritzak agindu zuen bezala, etxebizitza sozialak Pasaiako udalaren esku jarri ditu. Alokabideko zuzendariak familia kaltetu guztiei lasai usteko moduko kopurua eskaini du. Sobera pixuren giltza eman du, aukeratu dezaten. Sei hilabetez, doan bizi ahal izango dira Donostiako Intxaurrondo eta Morlans edo gertuko Errenteria Hernani edo Iruneko etxeetan. Denbora hori pasata, egoerak banaka aztertuko dira eta ondareren arabera erabakiko da ordaindu behar duten alokairua. Pasaian Txoko Luzuriaga 64 etxeak martxotik egongo dira presteta, nahi badute bertara igarotzeko aukera emango zaie. Bermeoko sutean bezala Jaurlaritzak kaltedunen bizimodua normaltzeko premiazko beharretarako 150.000 inguru euro eman dizkio udalari eta eraberritze proiektua ere bere gain hartu eta ordainduko du. Honen guztiaren berri emango die alkateak auzokoei eta zerrendak egingo dituzte. Ordurako espero dituzte eskuartean izatea suhiltzaile eta arkitektuen txostenak, etxe erreak bota ala berreraiki jabeek erabaki dezaten.